igande honetan, irian 21-an Leitz taldeak antolatuta mountain bike martxa izangoa Leitzaren bailaran zehar, eta arrazoi horregatik gaude hemen, eta beste alde batetik aprobetxatu nahi genuen ekitaldi hau, Andoaingo txirrindularitza eskolari eskerrak emateko urte guzti egiten duen lanagatik, eta nik ere ondo dakit, ez txirrindularitza baina beste kirol batzutan zen olako lan zikina baino lan eskerga egin behar den alako eskoletan, eta eskerra emateko. Ikusten dezuen bezala, bost gonbidatu, nire eskuinetara Bran Olano, Bran, ongi etorri. Kaixo. Munduko txapelduna birritan, ezta? Gero erlojuan hauka 88an eta 88an errepidean. Zehose gaizki esaten baino norbaitena, esan azkar, Wikipedian kulpa da. Atlantak olimpiadetan zilarrezko domina, Espainiako txapelketan urrean 4 aldiz, Euskal Bizikleta irabazi Tirreno Adriatikoa, Bueltare bai, Iturrean 4garren, Giroan 2garren eta 3garrean. Hitz batean Euskal Herrik eman duen txirrindularitzaik onena edo onenetakoa behintzat. Etorkizuneko bi mutil kozkorrera etorri zaizkigu, Ezker eta Jokin Alberti eta Mikel Alonso. Zu kadete mailan momentu honetan Gipuzkoako rankinean lehen sailkatua eta zu honetetan ere bai, ezta? Eta hortik aparte, emaitza harrigarriak lortutako ikusten ez zela Alberti lesionatuta dago, baina errekuperazio lanetan ari da eta gutxi falta zein ezta, berriz ere lehia itzultzen. Ezkerretara Josu Arregi, ez dut esan, Zuzi Zurkildarra eta zu Urnietarra. Abran erdian noitarra, esango dugu. Josu Arregi bai, Andoaindarra, 26 urteko Andoaindarra, eta, akaso igual etorkizuna begira ez, hauenkin konparatuta esan edet, baina bizikleta asko makieduna, eta ziklokrosean, bonidietan dakaretan emaitza politia lortutako, eta elitean ere, mendibizikletan, eta ondo zabiltzena elitean ere, eta gozatuz. Gorputzo entzat findagazu. Eta, akaso emaitzei begira ez, baina onartu gadet, meritu aldetik, eta nire ustez txalo bero bat merezi duna, Ana Isabel Mujika, Idiazabalgo. Txalo batzuko. Ana, zu 50 urte ez da? Idiazabaldarra? Berroita gara. Eta itxua, zea. Zemat urte egin gaditu zinean itxu? 21, justu inda. Justu inda. Eta, bizikletan ibiltzezea. Oain ibiltzezea. Bizikletan hasi zinean, oain dela 2 urte. Nola piztu zitzaizun bizikleta gozaletasun hori? Antxu ginen izketan, lau onzeko afiliatu Camino de Santiago etxeko. Santiagoko bidea etxeko. Eta orduan hasi ginen, hori, egin behar du, eta azkenen juntau ginen lauok, eta egin behar du. Eta jarri gendun fetxa, eta hasieran hasi ginen, entrenatzen, baina gimnasio nintzen, estatekan. Eta gero piloto bilatzen, nabat beste, eta azkenen bi hau gendun. Eta oain dela urtean junion, junin ginen, Santiago bidea etxe, eta, Egin zen hon, ni baino dio, zea? Bai. Ni hauten gaudan egitu naiz, eta buelta entorri naiz. Amar reunen, baina oso ondo, Amar reunen egin lau afiliatu oso ondo, amar reunen. Nondik noa? Roncesvalles-tik hasi, eta Santiago baino. 790 kilometros. Anztaito. Antzeko kantela. Santiago baino ikusi. Baina gero dago arazoa zateko piloto gutxi dago, kanderan ibiltzeko. Eta hori da gutako pena bat, zateko nahi du ibili, baina piloto iztauko. Eta zuen kasuan pilotoa beharrezkoa da. Bai, bestela zen da ibili. Gehien bat, zure kasuan zer behar da, piloto horregan konfiantza. Bai, hori gehiena. Zateko konfiantzak ez palin behar ezin zaibiliatzen aten. Konfiantza. Eta konfiantzak nola irazten, aurretik ezagutzen duzu pertsona hori edo bizikleta gaina bakarrik? Ni hasi nintzenen entrenatzen nik endon, ezautzen ezertaz. Behakin hasi nintzen, da un batetik bestera konfiantza hartzen kundetentzea, eta azkenen hartzen duzu, eta ni horra darrotik bera eta bata beste biltzen naiz, eta hori da begik itxi eta alopete lleben. Ez da gehiago. Eta alopete lleben izan da ere zaila izango da. Bai. Bildurre, baina eso es como del miedo a pasarlo bien. Que no hay, como del amor al odio, esaten duen bezala, pues del miedo a pasarlo bien, ¿no? De estar a gusto. Bi gauzak batean.
merito handia, jendeak esatea dizu edo. Asko bai, baina, bueno, nahi etzat iruditzen omeste, baina, bueno. Ez? Eta ze sentitzen ez duzu bizikleta gainean? Ikusi ez dezu ikusten? Gauz asko. Bai, adibidez. Esplikatzeko, hori, esan dizutena, bildurre, eta gero poza, gustora zarela, eta... Satisfazio handia eman bat, ez da. Kristona. Eta gero, bueno, ez dut ikusten da, juten zenen, arbolan hotxak, guzkien nola emateizun, behien hotxak, txintxerrik, ikusten duenak, ikusten irutzen da dana. Baina ez duenak ikusten, por el oído, dana belarritik. Abraham, kasu bitxia, baina merito handiko ez da. Bai, bere garaien 11 ginen ekipoan. Akordatzen, Hori izan ginen Andaluzia aldea eta 11ko ekipoko tandeko ekipokin aukera izan genuen gitzekoa. Eta behar esaten duena, zu biziketan dakizu, baina itxu bat eramatea oso desberdina da. Jakin behar dituzu polta batzuk, abixatu behar dituzu, jein noiz petxi, noiz hanka etxi behar da, noiz jartzeko zuti. Baina hori hasieran, Gero jaz. Baina hori esaten zu. Gu bizkenekin bezalako batekin ibiltzen eta hasiera hartzen. Bai, dana. Txakurrak ez du balio bizikletan ibiltzeko. Atzetek ibiltzea, eta gustau, baina bero hundi daunen dauke kriston ilepioa eta asko nekatzen da. Baina gualdiola pixka freskoa daunen da, eta nean ez da nekuten.